Hipoglusemia diabetesa daukatenen konplikazio akutu ohikoena da. Berehalako interbentzioa behar dau eta konfirmatzen da azukre maila odolean 70 mg dezilitrotik berakoa denean. Hipoglusemia edukitzeko arrisku handien dituzten diabetikoak bere tratamenduan insulina edota ahobidezko antidiabetiko mota batzuk dituztenak dira. Oso importantea da diabetiko batentzat jakitea bere antidiabetikoa hipoglusemia eragiteko arriskua duen ala ez. Hipoglusemiaren aurrean organismoak hormonak askatzen ditu konpentsatzeko mekanismo modura eta hipoglusemia arinaren sintomak azaldu ohi dira ezustekoa hartzen dugunekoaren antzekoak direnak, beldur sintomak. Hauexek dira sintomak: zorabioa, zurbiltasuna, izerdiotza, kilimak, urduritasuna, antsietatea, palpitazioak, goz itzela, ikusmen lausoa, buruko mina. Sintomak era askotakoak dira eta ez dira beti berak diabetikoen kasuan. Lehenengo sintomak agertzerakoan lehenengo gauza egin behar dana da jarduera eten, hau da, egiten ari zarena bertan bera utzi. Bigarrenez, konfirmatu hipoglusemia dela, glucemia kapilarra eginez, eta hirugarrenez eta azkenik tratatu. Eskura espadekozu glukometro bat edo neurgailu bat glucemia neurtzeko eta zalantza izan ezkero, beti jokatu hipoglusemia izango balitz bezala. Hipoglusemia arina tratatzeko 15 araua betetzea gomendatzen da, hau zen justu. Zurgapen azkarreko 15 gramo karbohidrato hartu edo azukreak likidotan disolbatuta odoleko glukosa maila gora egin dezan azkar. Esaterako, uretan disolbatutako postreko 3 koilaracadatxo azukre, 150 ml fruta suku, 150 kola freskagarri, prestakin komertzialeko 15 gramo glukosa, gero 15 minutu itxaron eta glucemia kapilarra egin berriro. Glucemia maila 70 mg dezilitrokoa baino basuago bada, 15 gramo azukreren hartualdia errepikatuko dugu eta 15 minutura berriro neurtuko dugu, horrela glucemia 70 mg dezilitrotik gora izan arte. Ondoren, dagokizun ortordua egin dezazu edo ordu bat baino gehiago falta bada ortordurako, zurgapen geldoko 15 edo 10 gramo karbohidrato aritzazu, esaterako bizkote, Maria bi galleta, basokada bat esne, bi jogur, eta ezekin jarduerari erabat ondo egon arte. Hipoglusemia tratatzeko ez dire hartu behar ez gozokirik, hauek askotan ez daukate azukre kantitate nahikoa hipoglusemia bati aurre egiteko eta askotan ere ez daukate azukrerik. Ez dire hartu behar bez, opil industrialak, ez galletak, ez txokolaterik. Hauek bere konposizioan koipea ugari dute eta horrek azukrea mantsoago barneratzea eragiten dute eta era berean azukre maila odolean mantsoago igotzea. Ez da momentua bez azukre gabeko edaririk hartzeko. Hipoglusemia arina tratatu zean, hipoglusemia moderatu larria bilaka daiteke. Glukosa 54 mg dezilitro mailatik behera jaitsi daiteke eta azukre faltaren sintomak azaldu garunean. Neuronak kaltetzen dira eta batzuetan kanpoko laguntza behar da egoki den eran tratatzeko. Hemen azaldu ohi diren sintomak: bikoitza ikustea, nahasmena, jokaera aldatzea, hizketa aldatzea, logura, konbultsioak eta koma. Hipoglusemia moderatuaren tratamendua erabekitzeko lehenengo gauza egin behar duguna da jakin pertsona iresteko gaidan edo ez. Iresteko gai bada, tratamendua hipoglusemia arinaren bezalakoa izango da.
batzutan hipoglusemia moderatu batean sintoma larriagoak izaten dira eta baita batzutan azukrea odol mailan bajuegi da, osea, 30 edo 40 miligramo desilitrotik baino bajuagoa. Orduan, 15 gramo azukre eman beharrean eman daiteke 20 gramo azukre. Baina pertsona konorte barik dagoenean edo zailtasunak izan ez gero iristeko arrisku barik, ez dugu ezer eman behar agotik. Pertsona segurtasuneko jarreran jarri behar dugu eta glukagoia injektatu. Glukagoia larruazalpean injektaturik edo muskulo barnean injektaturik glukosaren ekoizpena estimulatzen du. Glukagoia kit modura aurkezten da. Kit horretan ziringa bat dator likido batekin eta ontzitxo bat hautsarekin. Elemento biak nahastu egin behar dira injektatu baino lehen eta nahastu ostean eduki osoa insulina jartzen den eremu berdinetan injektatu behar da. Hemendik minutu batzuetara pertsona konortea berreskuratuko dugu eta momentu honetan tratamendua hipoglusemia arinaren bezalakoa izango da, hau da, 15aren arauaren arabera. Glukagoia normalean ez diogu geure buruari jarriko, salbuespen batzuk izan ezik, adibidez, gehiegizko insulina dosia jartzen dugunean edo insulina dosia jarri ostean botaka hasten dugunean. Kasu horretan ikusiko dugu zelan azukrea naiz eta neurri egokiak ipini berantz doa. Eta kasu horretan hipoglusemia saihesteko eta konortea galdu baino lehen glukagoia injektatu behar izana. Orokorrean, lehen esan dugun modure, normalean beste pertsona batzuk izango dira jarriko digutenak. Horregaitik, gure inguruko guztiak jakin behar dabie noiz eta nola erabili glukagoia. Hau da, senideak, lagunak, lankideak eta abar. Glukagoia espadekozu eskura erabili aldozu tanta batzuekin eta azukrearekin egindako pasta moduko nahasketa bat. Pasta hori atzamarrekin astindu edo edatu aho osotik edo minaren azpitik. Erabili alda ere eztia. Gogora ezazu, glukagon hartzeko teknika erraza da. Ez da nahitaezkoa profesional sanitarioek ematea. Dirudienez, etorkizun laburrean sudur bidezko glukagona merkaturatuko da eta horrek ahalbidetuko du osasun mundutik aparteko pertsonek erraz eman ahal izatea. Glukagona 2-8 gradutan gorde behar da hozkailuan eta aldian behin iraguntzea kontrolatu behar da. Behin iraungita, farmaziako sigre puntuan utzi eta beste bat eskatu. Hipoglusemia prebenitu egin daiteke. Horretarako, egin duten arrazoi buruzko hausnarketa egin behar da. Arrazoi nagusiak hauexek dira. Intsulina eta hau bidezko antidiabetikoren baten gehiagizko dosia, karbohidrato hartu orduan atzeratzea edo kantitate txikia hartzea, ariketa fisiko gehiago egitea, alkohol gehiegi edatea. Alkohol gehiegi edateak eragin badu hipoglusemia, injektatutako glukagona ez da eraginkorra izango eta hortaz larrialditako zerbitzuaren harremanetan jarri behar da nahita ez osasun arreta jasotzeko. Azkenik, 3 gomendio gogoratzeko. Lehenengoa, diabetiko batek beti eraman behar dau soinean 15-30 gramo azukre hipoglusemia bati aurre egiteko. Bigarrenez, hipoglusemia gainditu ostean derrigorrezkoa da pentsatzea eta aztertzea zeintzuk izan diren arrazoi posibleak hipoglusemia eragin dutenak. Horrek lagunduko digu etorkizunean saihesteko, hipoglusemia saihesteko. Eta 3. Trebatuta dagoen pertsona bat, hipoglusemia bati aurre egiteko gaitasun guztiak dauka eta baita neurri egokia jartzeko hau errepika ez dadin. Horregaitik hain inportantea da eta hain garrantzitsua da osasun hezkuntza.